Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Hasi berria baina gogor datorren talde bat ezagutu nahi duzu? Etorri gurekin ba, Nasker musika taldea ezagutzera. Ba, ongi etorri neskak? Eskerrik asko. Zer modu zaudete? Ongi. Bueno, Nerea eta Jaione, ez? Baina etorri zarete Nasker musika taldearen ezakite, bozeramaile moduan edo, ez? Bai. Eta konta iguzue pixka bat, zer da Nasker edo nola sortu zen, zergatik? Nasker sortu zen 2022ko abuztuan. Bai? Ze jaiak prestatzen ari ginen Atarrabian, eta ostegunean egiten da egun feminista. Bale. Eta Naskerreko 3 partaide, Jaione, Karmele eta Ainoa, daude neska gazte taldean, Atarrabiako neska gazte taldean, Bang izenekoa, eta esan zuten, eta zergatik bilatuko dugu talde bat, eta zergatik ez dugu sortzen bat, Alio. Hiruen artean, eta bilatzen ari ziren bateria bat, eta Martinek, Karmelen neba, garela oso lagunak esan zion Nereak, jutzen du bateria tal, eta elkartu ginen Laurak, aurrera, eta 5. Aritz, jojolea ikasi zuen Karmelerekin, eta azkenean izan zen. Egiten dugu edo ez dugu egiten. Falta ziren 6 aste edo kontzerturako. Kontrarreloj, urri hasieran. Eta izan zen egiten dugu edo ez dugu egiten. Eta azkenean ezin genuen ez da pentsatu bai ala ez. Egin genuen... Egin eta listo. Bai ala bai, eta hemen gaude. 8 hilabete geroago. Eta hori, hasiera batean zen kontzertu horretarako, baina esan genuen, ongi goaz, gustora gaude, eta esan genuen, eta jarraitzen baldin badugu, jarraitu den honen txaiatzen eta horrela, joan dira kontzertuak ateratzen, eta, hemen gaude. Ez dakigun nora goazen, baina... Pedrada batetik, ez? Bai. Azkenean, abeslaria Karmel eta gitarrista Ainoak, dira kuadriakoak, askotan jo dute akustikoan elkarrekin, eta nire koplatu nintzen pixka bat hor, liatu nituen, eta gero, nire kontatu duena pixkanaka, joan zen asuntoa liatzen, eta, azkenan... Ezagutzen genuen elkar, aurretik, herritik, eta zen elkartzea bakarrik. Claro. Eta betidanik guztiak izan duzue grina horrela musika aldetik ezagit zerbait sortzeko, edo esploratzeko, edo izan da... Asi de repente. Ni egia da egin dituela musika ikasketa, kontserbatorian, orain ere musika irakaslea naiz. Jotu du baita ere beste talde batean, orduan, egon da grina. Egia da kontserbatorian egon bitarte eta gazteago nintzenean, zen gehiago ikasketa munduko zerbait, eta nintzen ausartu, kalen jotzeko pauso horretara. Baina ez gehiago animatzen beranduago bai. Igual, holtza gainean jartze hori, ikusten zen ben ezagite arrotzagoa, edo... Bai, pixka bezak beldurra, edo ez nuela ikusten nire burua hor gai, edo esaten nuen, zer egingo dut nik hor, zer dut nik eskaintzeko. Bale. Jo, eta gainera ikasketa guzti horiek izatearekin, eta... Baina, azkenean... Ja, beldur horiek eta badaude. Azkenean da usartzea, esatea egun batean, igoko naiz, naiz eta ez egin perfecto, da paus hori emate azkenean. Jo, eta naiz eta beldur horiekin egon, zu izan zinen proposatu zenuen liada guztia, bez? Azkenean interesgarria da baita ere. Igual bakarrik ez nahi sartzen ez, baina lagunekin bai. Izan daiteke, azkenan egiten du ere talde batean gustora egoteak egin ezagunarekin, orain ja laguna garela, baina hasieran zen gehiago ezaguna. Giron batean egoteak laguntzen du baita ere. Ez da sartza talde arrotz batean eta ezagutzen ez dituztunak. Eta zure kasuan, Nerea? Nik ez. Ni joan nintzen musika eskolara, txikitatik, eta egiten nuen perkusiat, baino pandemiarekin, batxillergoan negoen, hasi nuen unibertsitatea, eta esan nuen onaino. Utzi nuen jotzeari, eta 2 urte geroago, hori deitu zidan Karmelek, eta esan nuen, probatzeagatik, negoen superoxidada.
baina ongi, osea, gutxinaka hobetzen hasieran neukan nola inseguritate hori, beldurra, aspaldi ez dudala jotzen, hauek mantentzen zuten erritmo hori eta baino orain hobe. Orain bai, osea, aurrera, nago superpostik hartu nuen erabakiarekin. Azken izan da nahiko abentura denontzat. Adibidez, gitarristak jotzen zuen zerbait, baina talde moduan ez gehiago duo bezala, edo banaka, nik ere akordelari bezala badut igual esperientzia gehiago, baina pianoarekin ez. Orduan, zen ere, jo naiz ikasten ere sobre la marcha bezala, eta ni faltazet asko ikasteko, baina hor gaude, azkenan probatzen eta salseatzen. Igual esperientziak ere ematen dizu ere ez, praktikotasun hori eta praktikak hori ematen dizu ere perfekzioa ez azkenean. Bai, azkenan lehenbiziko kontzertutik ere asko betu dugu, oraindik asko falta zaigu, baina lehenbizikoa ikusten dugu orain, eta ez dugu guak. Eta ikasten dugula elkarrekin, eta besteok ikustea nola egiten dituzen gauza batzuk, eta motibatzen zaitu egitera beste gauza batzuk, eta azkenean ikuste gehiago ikasi dudala azkeneko hilabete hauetan, agian ez nola jotzen den, baino bai nola jo jendearen aurrean, musika aspektuaz, soinua asko ikasi dugu elkarrekin, eta ikasten ari gara, ze hasieran soinu kontuaz ez genekien ez zerez. Eta orain gutxinaka guztion artean, uste dut zerbait ikasi dugula. Eta azkenan gatoz, musika eskolatik, kontserbatoriotik, ohituta gaudela partitura bat ematera, eta hor dagoena jotzea. Azkenan orain, nahiz eta egin orokorran bertsioak egiten ditugun, guk egin behar ditugu moldaketak, gu bilatu behar dugun nola egin nahi dugun, orduan, bilatu behar dugu estilo hori, eta hortan ez ginen adituak, orduan, hortan gaude. Eta nola definituko zenukete egiten duzuen estiloa? Estilo mota. Beti galdetzen digute hau eta ez dakik oraindik nola erantzun. Da oraindikan remix bat edo. Bilatzen gaude, azkenan orain arte egin dugu bertsioak, badugu kanta bat gure apropioa dena, otsailean estrenatu genuenak, baina oraindik ez dago ez grabatuta ez ezer, beste kanta bat ere martxan, baina oraindik ez dugu horla definituta. Definitu gaituzte post-punk bezala, indie, rock, rollo alternatibo horretan, baina oraindik ez gara usartzen jartzera etiketa bat. Bueno, igual ez da beharrezkoa ere ez jaio berriak zarete, ez? Osa, guztuan jaio zineten, ez? Eta orain ematazue denboralditxo bat jotzen, baina azkenean normalean gu ere aldatzen joaten gara, ez? Gure bizitzan, pues azkenean gure estiloarekin igual berdina gertu daiteke. Oraindik deskubritzeko bide horretan eta ea zer gertatzen den. Eta gainera, esan didazue, paroi momentu batean zaudetela, ez? Egaro, eske normal, normal. Hainbeste denbora jotzen. Hasi berriak eta gainera joan zegoa abeslari Argentinara Erasmusa egitera, orduan martxotik abuztura arte egin dugu paroi bat. Baina, aprobetxatu dugu beste hor bitartean entsaiatzeko, kantak sortzeko, hor gaude bitartean jarraitzen dugula, eta abuztuan hasiko gara berriz kontzerturen batekin, eta berri martxan. Hasieran, pentsatu genuen zer egingo dugu, emango ditugu kontzertuak bera gabe, edo moldatu ze Ainoak baita ere abesten du, eta esan genuen, azkenean orain gure burua aurkezten ari gara, eta ez dugu gure burua aurkeztu nahi gutako bat gabe. Ezin dugu, ezin gara nasker izan gure betiko abeslaririk gabe, eta gainera betxoak eta tal egiten oraindik gure soinua bilatzen ari garela, oso zaila da gutako bat gabe hori lortzea, ez? Soinu konkretu bat lortzea lauron artean, ze gero gehitzen da 5. pertsona hori, eta moldatu behar da berriro dena, edo ez dugu ja gustoko hau, eta pentsatzen dugu zertarako balio izan du, ez? Batez ere, eta jendea konfundituko litzateke, eta orain zer, eta esan genuen ez. Jarraitu nahi dugu leial hasieran sortu genuen ideiarekin, eta hemen gaude, deskantsoan. Denbora gehiago deskantsoan. Baina, pentsatu genuen ere ongi etorriko zitzaigoela bestei. Azkenean izan zen urrian hasi, baina gero azaran beste kontzertu bat, abenduan bi, joan zitzazkigun horrela ateratzen, ez genuen aukera galdu nahi, orduan esaten genuen, bai, denari, azkenean pres gaudelako eta motibatuta gaudelako. Bai, eta horrela hasi behar da, ez? Osea, hasieran egon bartzara super irekita, eta
Orduan, bueno, esan genuen, 4 hilabete kontzertu gabe, ongi etorri altzegu pixkat forma emateko, eta egin dugun kontzertua horren arte izan da, Tarriako festetarako prestatu genuena, eman dizkegu buelta batzuk, baina nahiko espres izan da dena. Orduan, ongi etorriko zaigu, eta etortzen ari zaigu, 4 hilabete hauek izatea margen bat, pixka forma gehiago emateko, eta lasaitasunez. Bai. Hori, ginen 5 pertsona oso ezberdinak, bakoitza bere bizitzarekin edo bizitzeko modu batekin, eta 5 bizimodu horiek moldatzea gure artean hasieran kostatu zitzaigun, ze Jaione bizi da Leitzan, Karmele momentuan... Bizarra Leitzan? Bai, Karmele momentuan bizitzen Madrilen, eta nik arratsaldez ikasi eta beste goizean lana, izan zen pixka bat kaos, orduan zen oso intentsoa geratzen ginenean. Aste burutan imaginatzen dut, geratzen zinetela orduan. Edo zein momentu. Denetarik. Orduan, 3 urte laurden esaten genuen, ja, ze, atera behar genuen kontzertu hori, ja, oza, genukan hilabete bat, eta hasieran izan zen oso intentsoa, eta deskantza ongi dago. Guk hartzeko lasaitasun gehiagorekin, eta baita ere gure musikari forma gehiago emateko, eta gehiago pentsatzeko zer egiten dugun, eta zizatea, benga, egin behar dugu ja. Eta esan duzu baita ere sortzeko ere izan duzuela denbora, ez? Hilabete hauetan. Sortzeko ze zentzutan ari zarete, oza, besti berriak, edo bertsioak moldatu, edo... Bi gauzak, bai. Bai, bertsioak, gainera, bagaudere proiektu batean, disko bat aterako dela Iruñarriko beste talde batzuekin. Eta gero, hortaz aparte, gure kanta propio bat genuen, horri bueltak ematen ari gatzaio, eta beste bat ere, Bai, idazten, momentuan idazten, ea gustatzen zaigun, ea hilabete bat barru gustatzen zaigun oraindik, eta batez ere egiten genuena berrikusten eta esaten, horrela egin nahi dugu era berri honetan, eta horretan, berriz eta berriz. Eta adibidez idazte horretan, nor jartzen da normalean idaztera? Edo izaten da gauza bat guztion artean egiten duzuena? Gehiago, Ainhoa eta zu, zibilizarete... Bai, nik uste, a ber... Letra behintzat? Bai, bakoitzak idatzi dezake nahi duena eta gero eramaten dugu, ez? Gure geratzen garenean eta erakusten dugu, baino bai Ainhoa eta biok geratu garela behin baino gehiagotan eta kedada horietatik atera dira letra onak orain erabiltzen ditugunak, ez? Osea, igual forma gehiago lortu dituztenak, baino gero behin letra horiek lortuak edo nolakoa izango den ideia sortua Lauron artean eta Karmelerekin baita beste aldetik. Argentinan egon arren, ez ematen diogu behin-behineko forma, ez? Itxura edo, bale. Orokorra. Bai, hasieran noizu letrak eta igual akorde batzu proposatu, baina, gero azkenan aldatzen ditugu gozak eta forma eman, bakoitzartze gehitu dezake kanta horretan, da, Eta baduzu helburu bat, osea, sortzerakoan izan zen momentu horretan, non zergatik, kanpoko talde bat ekarri gu sortu baldin bada dezakegu, baina helburu batekin, osea, holtzera igo nahi dut, ze hau azaleratu nahi dut, edo hau, ez dakit. Nahi genuen neska talde bat batez ere, herrikoa, eta lehenengo kontzertuko, lista edo abesti zerrenda, batez ere zegoen feminismoaren inguruan hitz egiten zuten abestiak edo emakumeak idatzetako abestiak, hori zen lehenengo ideia. Eta uste dut momentu zorrela mantentzen garela, bai gure lehenengo abestia, Otsaietik jotzen duguna kontzertuetan ez genuen nahi amodio abesti bat izatea, eta lortu genuen ez. Adizkideen arteko abesti. Maitasuna, baina lagun arteko maitasuna. Ez genuen maitasuna romantiko edo hori mantendu nahi eta momentu zaudi. Bai, azkenean nik uste bakoitzan nahi zuela musikarekin zerbait egin, eta elkartu ginela, eta hortik, bai dugula ideia hori, neska talde gutxi daudela, ez direla inbeste ikusten behintzat, orduan ikusi genuen aukera hori, motibatzen gintuen, eta horrekin gabiltza.
Baduzu inspirazio iturririk, hor inspirazio taldeirik edo ezain beste? Eske pixka denetarik, ez Igual nuke esango dela talde bat, ola finkoa, ez dakit. Asko izendatzen da, belako baita. Bai, belako askotan. Bai, ez dakit, gehiago. Heinz, Ginebras, eta egin kanta batzuk hartu ditugu baita. Gure erara egiten ditugu azkena, baina, bai. Azkenan pixka denetarik, orduan zaila da, definitzeko. Eta hizkuntza aukeratzerakoan, garrantzitsua da zuentzat zein hizkuntzetan hitz egiten diren edo egiten diren abesti horiek, edo ezain beste? Jotzen ditugu kantak euskeraz, gazteleraz eta ingelesez. Gazteleraz eta ingelesez gustatzen zitzaizkigunak, baina bai saiatu ginela euskarari pisua ematen, eta bilatzen bizka toreka hori, euskarak ere representazio hori izateko bai. Bai, eta orain arte idatzitako abestiak euskeraz dira guztiak, ez dakigu etorkizunean erderaz edo ingelesez. Ez dakit ausartuko garen. Baina momentuz euskeraz bai, hori nahi genuen. Bai. Eta horretan gaur. Baina, asko pentsatu gabe ez da, ez? Bai, nik uste errazagoa. Hola atera derako. Bai. Eta inoiz planteatzen duzue, badakit hasi berriak zaretela, eta igual ez dela orain zuen ideia, baina nola izango litzateke zuen bizitza hau lanbidetzat hartuko bazenute? Ez dut ez da planteatzen. Bale. Ikusten dut oso urrunekoa. Bale. Baina oso urrunekoa ikusten duzulako edo ez zenunkelako nahi? Osea, da gauza bat nola, gizartea dagoen moduan da super zaila. Zaila da, bai. Baina edo da, naiz eta aukera izan ez nuke hartuko, ze bizitza hori ez dut nahi niretzat. Nik uste aukera banu baiet, baina igual demoraldi baterako. Bizi guztirako zerbait bezala, azkenean lan baldintzak eta nik uste bizitza nahiko gogorra dela eta heldutzen zoazen enean komplikatzen dela. Ordu, gaztea zaren igual aventurero azarela, igual bai, baina ezakit. Osa, bai, baina plan B batekin. Bai, pixka seguro lan naiz. Nik uste dut ez nukerak hartuko. Bale. Ze, hori ikusten dut gehiago, lana izanan ren, sartzen ditugula ordua, gure partez asko jartzen dugula, baina hala ere ikusten dut deskonektatzeko modu bat edo nire egunerokotasunetik irteteko modu bat, eta hori egunerokoa bilakatuz gero, izango litzateke bukle moduko bat, eta nahiago momentu zongi pasa, eta horrela, ez da informala izatea. Eta uste duzue hor hotza gainean sortzen den performance hori ere ez formaltasun hori edo ez formaltasun horrekin bat datorrela? Osea, hori pixka bat espresatu nahi duzuela edo zer da nahi duzuena? Zazte, itxuraz azkenean baita ere hotza gainean ez da bakarrik egiten duzu musika, ez? Baizik eta baita ere show edo performance hori garrantzitsua da, ez? Bai, nik uste hasieran izan zela txoznetan kontzertu bat gure herrian, dena nahiko informala zen, lagun artean, gure lagunek proposatuta, orduan nik uste hori eraman dugula aurrera beti. Eta askotan jo izan dugu txoz nagunean, bai jo genuen kulturetxean zela igual giro serioago bat, baina, orokorren bai dela informalagoa, eta Arabako kulturetxean jo genuen baita, otsaila edo martxoan, bai. Baina besteak izan dira, ego txoznetan, jaietan, edo lako zerbait zegoenan, orduan, giroare informala zen. Nik uste ere guk hori transmititu nahi dugula. Azkenan guretzat da ongi pasatzeko zerbait, eta listo. Azkenan nik badu beste musikataldea, bai dela profesionalagoa, eta baina baritzen dudala giro desberdinak daudela. Estilo mota baita ere ezberdina, ez? Bai komentatu duzu? Ze talde da? Txingones dela Renkle, mexikana talde bat. Orduan hori bai dela, azkenan badugu ja uniforme bat gure artean, eta profesionalagoa da, edo serioagoa, ez dakit nola definitu. Baitugu kontzertu gehiago, eta serioagoa da, ez dakit. Nik hartu du beste modu batean. Beste modu batez. Ongi pasatzen dut baita, eta egiten dut nahi dudalako noski, aparte badolako nire lana, bitaldeak dira hobi moduan, baina desberdina dauda gehiago lagun hartan, eta bestea, Ugara, elkartutako lagunak, ez? Horiek izan daitezke zure lagunak, baina ja taldeagatik. Bai da, gehiago da lan kutsu bat hartzen du. Lagun hartan da baita, baina pixka badu hor lan kutsu hori. Bai. Eta, bete behar duzu, data hauer da denean, bete behar da, eta...
Beraz, zure kasuan, bai, igual, zure hitza bai, bidatu dela pixka bat musikaz bizitzera, ez? Bai, eta horrez gain musika irakaslea naiz, beraz. Ni bai nagoela, nirak esan duen bukle hori ez duela sartu nahi, ni nago hor guztiz. Bete-betean, vital eta musika irakasle, bai, hor nago bai. Eta nola egin dezakegu azkenean orain adibidez egitzen, dago kriston buma ez Nafarroan orain talde asko daude, musika talde asko, estena mugitzen ari da pilo bat, artean orokorrean hori geratzen ari da, baina gero gizarteak ez dizu horrelako babesik ematen edo ez, azkenean zaila da, ez dago artistaren estatutorik, orain sortu dute bat, baina oso txiroa, oso ez, zenolako beharrak daude modu profesionalago batean edo aurrera eramateko guzti hau edo, ze behar daude, ez? Zuei, adibidez, ordaintzerako momentuan, ez? Azkenean esaten duzuena, ez? Material guztia ordaindu behar da, ez dakit non esaiatzen duzuten, baina baita ere, alokairu bat pagatu behar baldin baduzue, hori dirorekin ordaintzen da. Bueno, hori etxaiatzen dugu Atarraiako gaztelekuan, eta badute gela bat horretarako prestatuta, bai ordaintzen dugula armairuengatik eta horrela, baina, bueno, gutxi da beste leku batzutako alokairuarekin alderatuta. Bueno, nik uste hor bai jartzen digula Atarraiak nahiko erraztasuna. Egia daudela ordutegi batzuk eta horretara mugatu behar garela, baina, bueno, erraztasun alde horretatik badugu. Hala ere gizartean, azkenan zaila da, eta edozen lekutara joateko, hori ordaindu behar duzu gasolina, instrumentoak eta kableak eta nagarestea dira, eta, bueno. Baita ere nola eraman instrumentoak. Bai. Dena zaitasunak. Eta nola topatu duzue, harrera diot antolakuntza aldetik edo instituzioen aldetik, pagatzerako orduan edo horrelakoak, hasi berria zarenean, azkenean hori zaude gogotsu guztiari baietz, baina gero ere zuek izan duzu esperientzia ez? Igual noiz baiten plan de, bokata batzuk eta listo edo... Bai, a ber, depende non jotzen dugu bokata batzuk eta listo, ulertu behar duzu lekuaren edo talde elkartearen egoera, ez? Adibidez, izan ditugu gaztetxean edo ulertzen duzu dela egoera ezberdin bat, ez dela kulturetxean egindako kontzertuaren berdina, baina bai batzutan igual ematen digula beldurra ez dakigula zenbat diru eskatu behar dugunez kontzertu batengatik, gainera orain hasi berriak izan da ez ditugula gure abesti propioak jotzen eta ez dakit zenbat eskatu behar dugun, agian pasatzen ari gara, ze hori berria gara eta... Bai, beldurra ematen dugu diru askatzea, azkenean. Gure lana baloratu behar dugu, baina egia da, garela lehenbizikoak, beldurra ematen diguna, gure diru askatzea azkenean. Bai, eta gero, azkenean, gizartak ez izula laguntzen hori erresten, azkenean, igeltxero bat edo, nahiz eta hasi berria izan, badakizen bat pagatu behar den ordua. Hori da. Hori estipulotua dago, ez? Baina, artista baten kasuan edo, ez zara horrendik gara autonoma, zara egiten zu gustuagatik, baina, kastu batzuk bete behar dituzu, ez? Bai, azkenean orduak inbertitzen dituzu, orduan, behintzat taldea mantentzeko, materiala erosteko eta bar, hori ziurtatu nahi dugu, eta bueno. Claro. Bai, eta esan duzun, azkenean igeltxera mekanikoa, esaten badizu ordaindu behar duzu kontzertu honengatik hau, hori da, eta punto. Claro. Jendeak ez du negoziatzen, eta egia da artistekin, jendea saiatzen dela, pixka jeitxi, eske ez dakiz zertarako, eta gora batzuetan ulertzen da, baina, klaro, guk ere gurea defendatu behar dugu, eta, bueno, hor bilatu behar da horreka, eta zaila da, eta gehiago, ez dugunen ezagutzen hainbeste mundu hau, eta hasi berria garenean, ez dakigula gure buruari ze balio jarri edo, bueno. Baita ere etorri ziren hemen Leizeako neskak, eta aipatu zuten ere garrantzitsua zela haientzako baita ere zaintzaren kontua taldean, ez? Eta baita ere, ez hitz egin genuen, nola, inseguritateak, ezagizer, badakizer, baita ere emakumeak baita ere batzutan garela oso autoexigenteak, ez, edo erakutsi digutela beti, egon bar garela, gauzak oso ongi egiten, eta hau eta bestea, ez? Orduan, nola erabaten duzue guztia zuek ere? Zuen artean, eta gero... Asko hitz egin dugun gaia da, exigenziarena, eta baita ere kanpotik datorkigun exigentziarena. Lehenbiziko kontzertutik jaso genituen komentario batzuk, orokorran oso ongi, izan da jaso gaituzte oso ongi, baina badaude komentario batzuk, badakigunak mutiei ez zirtela egin komentario horiek. Orduan,
Beti dago hori, eta autoexigentzia bai badago azkenean, baina, bueno, saiatzen gara gure artean animatzen, azkenean zure bururi eskatzen diozu, baina, bueno, gure artean ez duzu hain gaizki egin, osea, nota batengatik ez da gertatzen, edo zati horrengatik, bai hasta azkenean, bueno, laguntzen dugu batak bestari perspektiba hori jartzen, eta ez zentratzen hainbeste, akatsetan edo perfecto egin ez duzun horretan. Bai, nik uste gure artean plazaratu ditugula gure inseguritateak eta hori eskertzen da gero kalean gaudenean edo entsaio gelatik kanpo laguntzen dugu elkar. Osea, nik agian daukat inseguritate bat eta gero kontzertuetan nabaritu dut beste taldekideek nola esaten didaten lasai. Nik ez ere esan gabe momentu horretan, nabaritzen dute guztiok ikusten ari garelako berdina. Eta hori eskertzen da oroitzea eta gero espazio seguru bat izatea gure entsaio gela esateko gertatu da hau edo sentitzen ari naiz eta gero oso ongi. Osea, gure artean sortzen dugu espazio seguru hori kanpoan iritzien aurrean edo jendearen jarreraren aurrean edo batzuetan baita ere gu bakarrik iritzi batekin pasatzen gara hilabeteak. Rumiazioak ez hor, bai. Hilabeteak eta agian pertsona hori ez da oroitzen zure kontzertu bat eta atzu zaude baina eske komentario hori orainik pasu dira 6 hilabete eta gogoratzen dut atzu izan balitz bezala. Eta hori, uste dut, jendeak kontuan hartu behar duela. Claro. Bai, ze biluzte prozesu bat da, azkenean ez, holtza baten gainean jartzea, edozein hartetan, ez? Eta gainero, hori, gertatzen zaigu askotan, ez? Gauza txarrak gatzen ditugula, horrela, eta baten izkiogu ezagitzen bat buelta. Gauza hona, bueno, pues ya está. Igual daude, 1000 gauza hona eta gutxi txarra, baina txarrarekin ez hor. Bai, horrekin gelitzen gara askotan. Hori da. Piso handiagoa dauka, ez? Bai. Gehiago mintzen gaituenez, ez? Gehiago mintzen gaituenez, Bai. Sortu dugu lagun giro bat, orduan, bueno, kontatzen dugu elkarri dena, kontzertuetan gertatzen dena, urduri baldin bagaude, badakigu gure artean ze kanta den ez dakin hori gustatzen ez zaiona, edo igual... Inseguruago sentitzen dena edo... Beldur gehiago dion, edo bai, edo zein gustatzen zaigun, eta, bueno, lako gauzar badakizku, elkar ezagutzen dugu. Denbora gutxi daramagu, baina oso intensoa izan denez hasieratik, sortu dugu harreman hori, eta badakigu, eta edo kontzertu batean, badakigu kontzertu egun horretan norbe dagoela orduriago, ez dakit zer gertatu zairako, ez dakit nor dagoelak, holako gauzak. Orduan garrantzitsua da gure artean ere ezagutza, jakitan ze puntutan dagoen bakoitza, elkarri ere lagundu eta zaintzeko. Babesa emateko edo. Gertatu zaigu asko bakoitzari kontzertu bat inportatzaiola gehiago. Segun non jotzen genuen bakoitzaren etxean. Urduritzu gehiago, osea, behin kontzertu batean Karmel ezagun super urduri eta esaten nion, baina zergatik eta urrengo astean zen kontrakoan ni super urduri eta Karmel ez duela zer ulertzen, Bueno, bakoitzak, gero ezaugarri batzuk. Duzue hor anekdotaren bat, igual kontzertu hauetan, nirea zerbait zorritzen ari da, ez dakit kontatu nahi duena da, ez? Ez dakit kontatu nahi du. Edozein kontzertuetan agian eman genuen aintzinean matxoak bi, ez? Kontzertu bat eta justo txaian elkartu ginen oso gutxi zen. Ziren data... Zailak koordinatzeko, Dena egon oso lanpetuta eta ez ilozkoatzen kuadratzea. Behin kontzertu horretarako hilabete osoan. Hori zena ingurarekin emantzen dutena? Bai. Eta, kontzertu horretik esan genuen, el que estudias porque da esos conocimientos. Eta gaude horretik esan. Horrekin. Eta esan genuen, pues ya está, guk dakigu garena. Eta oso gaizki behin kontzertu bat baino zen. Herri batean urrun Mendigorrian ez. Mendigorrian, bale. Ez genuen, osea, ez genituen pertsonak ezagutzen orduan esan genuen, ez dira gutu zoroituko, ez gaituzte ezagutzen, berdin du. Eta listo. Bai. Bueno, kapaz izan baldin bazineten nahiko ondo. Ez? Kapaz hori alde batera. Bai, esan genuen, Bueno, hemen gaudela ja aurrera. Ja. Jazta. Bai. Eta baduzu horrelako ritorik edo horrelako gauzarik egiten dituzena hasi baino lehen, rito esan nahi du, baina ez oiturarik edo...
Bueno, elkartzen gara, hitz egiten dugu, Energiak besarkada bat orekatu ez. edo, bai, olako zerbait. Bat dago oso goian eta beste bat oso behan, eta saiatzen gara, venga, guazen orekatzera energiak ez bestela. Bai, ez dugu errito bat, baina bueno, bai dugula elkarketa momentu hori, eta bueno, orain, aterako gara, eta bueno, pixkat zentratzeko, eta ja mentalizatzeko. Bai. Eta orain, urrengo kontzertua orduan imaginatzen dut izango direla urrengo Atarraiako jaiak. Edo ez? Abuztuan. Vale. Abuztuak 11 Leitzan. Leitzara bueltatuko gara. Amizara, Jaietan, normal. bai. Normal. Bai. Bueno, pues plaza potentea baita ere, Leitza, ez? Bueno, gaztetxean joko dugu. Gaztetxean, bale. Baina, bueno, bai, Shakespeareekin batera. Bale. Bueno, beste esperientzia desberdin bat. Bai. Azkenean, gustatzen zaigun bestarlo bat da, elkartzen gara talde desberdinekin, estilo desberdinetakoekin, eta, bueno, kuriosoa da, azkenean, tokatzen dizulako beraiekin afaltzea, Claro. ezagutzen dizkizun taldeekin, eta, bueno, azkenean ere hola ikasten duzu, ezagutzen duzu, eta, bueno, Bai. giro hona izaten da normalean. Eta Leitzan egon ginenean, zela igandea arratsaldeko 7etan ez zela berdina Claro, gaur, festetan, ostiral edo ostegun. edo azaroko igande batean. Claro. Claro, izango da esperientzia guztiz ezberdina. Claro. Eta gaina nila izango dituzue fansak, ez? Ze ja egonak zareten ez. Bai, Bueno, ez dakit, bai. bueno, Igual zure ikasle guztiak joango dira. ez dakit. Igual ez dita bisatuko da espada. Bai, eta Orduan, gero, Leitza iraia, abuztuan, hori. bai, eta iraian Mendillorrin, eta Vale. beste batzuk gaude izketan, oraindik, Bai, abuztuan hor beste Eta de batzuk. kolokan. bai, Bai. oraindik konfirmatu gabe. Gero Atarraien Eta imaginatzen dut dira. baietz. Bueltatuko zaretela. Oraindik ez dakigu. Zakezu oraindik? Aste honetan hasiko gara Ja, hori gaiak ixten. testatzen, eta... Iraia ere askotan jo dugula. Ez dakit. Bilakatu behar dela autura, ze Bai. gaur herria egin Hori da. horregatik, eta hor bai dugula fans. Claro, eta Bai. gainera orain aterako dituzue abesti berriak, jodete hor sorkuntza Bai. prozesu Bai. horretan ez da izan kontzertu berdina. Claro, hori bai. Hori da. Ez? Baina, zer esaten digute. Seguro baietz. Bai. Eta, orduan, beste zerbait horrela kontatzeko, ja bukatzen joateko, ez dakit, etorkizunera begira, proiektuak, hemendik bi urtetara, 5 urtetara nola ikusten zareten, edo... Izan da dena improvisatua. Ja, claro, baina Osea, orain ari zarete, ez? Ideia da noizbait disko bat egitea, baina, claro, hori, Ideia horretarako da. lehenbizi kantak egon behar dira, eta, Neguan. bueno, Como pronto, bai. Eta ea dena gauden elkarrekin, azkenean, osea, orain Carmen dago Argentinan, baina aurreko neguan egon da Madrilen ikasten, eta orduan etortzen zen asteburuta, eta bueno, nire Leitzan, Guatxa orduan, bat, bueno, bai. espero Gogoak dut ikuste fijo hemendik zenituzela. aurrera ja denak hango garela ja, finkatuagoak Iruñerrian, ba, bueno, igual forma gehiago emateko, eta ja disko horren ideia, ba, zer gertatzen den. Baina, bueno, Bueno, hori, pixkanaka. bintzat hor baldin baduzu ideia, ez? Hori izan Bai. nahi du, pixka bat jarraituko duzuela elkarrekin. Bai. Elkarrekin momentuz bai. Karrekin bai, eta kontzertuak egiten baita, ba, bueno, Pues ikusiko listo. dugu ze forma ematen diogun proiektu honi. Perfecto. Badauka galdera batzuentzat, baina hau ez dut nik egin, hau egin du aurreko gonbidatuak. Eta orduan gero zuek egin beharko duzue bat urrengo gonbidatuarentzat. Vale. Vale. Zuek zarete azkena aurreko elkarrezketa, ja urrengoa izango da azkena, demoraldi hontakoa. Vale. Beraz, galdera, Importantenak bukaerako. hori da. Zure artea azaleratzeko leku perfektua zein da? Ba, igual esango nukatarrabian bertan. Mendillorrin. Edo, Maite gaituzte. Mendillorrin Bai, ere claro, oso duzue fanatikoa hor ari da. baita ere beste taldekide bat, Bai, esan. aritz, Bai. claro. Bai, Bai, bajista azkendu horkoa da, behar. orduan, bai, gure jarraitzaile gehienak daude Mendillorrin eta Tarrabian, eta azkenan nabaritzen da etxean jokatzen duzunean, eta publikoaren harrera hori baita ere. Bai. Eta azkenan, bueno, lagun artean, familia eta bar, Claro. ba gustora goiotzen duzu, bai. Claro. Orduan etxean, eta ze giroan? Festa giroan? Bai, eski kulturetxan izan zen pixkat bortitza zen guztiak eserita, agian zen dantzatzeko abesti bat eta ikusten zenituen horrela. Ja. Begira, eta esaten zuen gustatzen zaiala ez. Jo, pues Atarrabiako kulturetxean baduzue hor... Bai, hori esan Lehenengo nahi dut. hilara baino... Baina ez ziren animatu. Batzuk jeitsi ziren, baino da 300 pertsonentzako tokia, eta bakarrik 5 baldin badaude, pues bueltatu ziren aia. Ja. Ez? Eta batzuk zauden plan, bai, Eta ez, eskaileretan bai, batzur ez. baita, baina, Ja, bai, bai. hotzagoa da azkenean. Bai, Ba, gehiago gustatu zaigu esperientzia, ba, jaietan, jendea gertuago duzula eta mugitu daitezkela azkenean. Bai.
Beraz, jai giroan eta Atarrabian edo Mendillorrin etxean. Bai. Egia da, bera, ezagutu duguna. Igual orain, tokatzen mazaigu urrunea joatea, bueno, probatu nahi dugula baita. Igual, imagínate, ez zaitu zertaz ezagutzen eta hor, egoran zanite superlokas, porque, claro, hor ez dizue kritika, ez? Bai, Mendigorrian bezala, nahiko, bueno, ez gertatzen. Que me digan lo que quieran, Bai, igual da abenturri hori ongi egon daiteke. Egia da oraintxe bertan, bueno, nik esango nuke leku perfektua edo leku seguruena edo dituta gaudena etxean, baina... Nik agian Mendillorri, Atarrabia baino nahiago dut, ze Atarrabian ezkenean baita ere daude zure senideak ezagutzen zaituzte guztiek, eta Mendillorrin, bueno, uste dut maite gaituztela, baino ez ditugu hainbeste ezagutzen, ez da hainbeste eguneroko kritika edo eguneroko harremana horregatik, nahiago dut Mendillorri. Etxean, baina, bueno. Etxean, baino distantzia. Bai, perfecto. Baintzu nintxan neskak, hor duzuek klarineta zabatzekoa, eta pentsatu zerbait? Ezin dugu jakin zein den urrengoa? Ez, baina badakizue bai artista dela. Artista dela, bale. Eta gainera neska eta saltxera, esango dizuet. Normala ez dut pisarik ematen, baina kasu honetan bai. Pentsatu Ez? Zakit. Zegaletu dezakegu. Ez dakit. Baina, ez dakit. Zer uste duzu inspiratzen duzula. Izan daiterke, artearekin lotuta edo artearekin ez ikusi da duena, Osea, zuek nahi duzuena. Denetarik izan dugu. Bale. Artean beste zerbaitetan ibili beharko balitz zertan murgultuko litzateke? Nola? Arte beste esparruren bai, bat... margolaria baldin bada, beste zertan sartuko litzateke. Ibiltzekotan. Zeinetan. Perfecto. Maravilla. Artean beste esparru batean ibiltzekotan zeinetan. Perfecto. Galdetuko diot. Eta ikusi beharko duzu elkarrezketa. Ze kuriositate hori. Zei izango den. Oso ongi, neskak, badakit, bukatu baino lehen baduzuela zerbait, gure platoa hornitzeko. Enkanerea. Ja, leku gutxi daukagu, baina... Sartuko da. A ver. Maketa con beso, nasker jarrita. Maketa con beso. Que no hi beso, bai. Egin nuen zozketa bat, behin, kontzertu baten ostean, gure Instagramean, ez? Azkenean ez dugula... Ez gara pertsona horrekin geratu, da gure laguna, orduan... Emango dugu beste bat. Beste musu bat. Iritsiko zaio. Noiz bait? Perfecto. Berandu baina iritsiko zaio. Orduan dago hemen, daude nire Espainiak. Eske, hemen abendutik. Perfecto, maravilloso. Eta pegatina bat. Perfecto. Bueno, pegatina pegatu nahi duzuen tokian. Bai. Agutzi ere nahi duzuen tokian ere. Musua ikusi behar da, hori da. Garrantzitsuna. Eta zenbat jende pentsatzen zuzela maketa y beso. Maketa eta musua. Pues es que pentsatzen zuten, Bai. Argitu bar izan genuen. Hemen bertan. Hor bertan, que guai. Claro, eta gainera, inspiratuta dago ordu zuen naskerren horretan. Kartel horretan. Oraindik ez dugunez logo finkoa. Finkorik, Vale. Eta nahi genituen pegatinak edo zerbait ikusgarria izateko jendearentzat esan genuen. Eta kartela hau beti erabiltzen dugunez kontzertu eta esan genuen, badugu zerbait representatiba, oraingoz pegatinak rollo honekin. Perfecto, neskak. Ezer gutxi gehiago. Zorte hon, zuen proiektu guztietan. Ea, Carmenen bueltatzen denean, etortzen den inspirazioz beteta, eta sortzen duzuen gauza polit bat. Eskerrik asko. Ea, diska jasotzen dugun ja hemendik gutxira. Saiatuko gara. Eta ikusiko. Ez, presiorik gabe noski, bai. Ze oraindik gaude gure txoina bilatzen, logoa aurkitzen. Claro, ez dugu ez da logoa, horrekin debatea. Artean, ezagutzen, oraindik. Pues ya está. Bueno, zuek hor murgilduta. Gu behintzat momentuz oholtza gainean ikusiko zaituztegu, ez? Bai. Así que Abuztutik aurrera.
Perfecto. Horrengo gara berriz. Ba, mila esker eta zorte hon. Zuri.